en el Instagram y el Che Guevara impreso en balones, Loquillo y los progres vendiendo pensiones privadas, privadas. En tu iPad y en Kinshasa, armas y coltán. Zuckerberg vende tus movimientos, el banco evalúa y maneja el ejército. Tranquilo,
eta buztika bizi, bero daukagu bihotza, begiak begiratzen zaituenean, firme utzi, begiak zabaldu, begiak zabaldu, firme utzi. Firme utzi.
aitzakia pertsona unen organizismoa simboloen atzetik mugak helburuen erantzule ura izan da harrapatu gabe mugitu loitzu zatitu da gauza bera izen denbora bilatzerakoan denbora gia ugaltzen bada pertsona da aitzakia da denbora une
bisiten. Da gehi, egun sentia guratzen badago, da ez dakit, gaupako aldazu bizi edo no. Larri zauz bakarrik, atze eta aurrak gaitu